Hau, Axabari da. Pulikela Josep Dasen ametsa. Berarekin, Inigo Eguren eta Izaskunan Donegi Donostiarrek topo egin zuten Kalkutan. Bertan, 3 urte zaritu baitziren Ama Teresaren voluntario bezala. Haien ametsa, kaleetan bizi zen jendearentzako etxe bat sortzea zen. Bertan, bizitza berri bat hasia ahal izateko. Ametsura egia bihurtu zen. Helburu honekin sortu zen Kalkuta ondoan orain dela 10 urte baino gehiago. 1989 urtearen amaieran. Bere egoitza Donostian dago, bere sortzaileen hirian. Ordutik, pertsona asko elkartu zaizkie eta elkarrekin ametsura eraikitzen joan dira. Lana Indian egiten dugu, zenbait proiektuak sustatu egiten ditugu, alde batetikan proiektu humanitarioak horrela sortu egin zen, Kalkuta hirian konkretuki, eta baita ere garapenerako proiektuak sustatzen ditugu. Beti giza eskubidearen alde eta genero ekitatearen alde ere bai. Axabari urteetan zehar edatuz joan den proiektu baten hasia izan zen. Gaur egun, Kalkutako kaleetan ezintasun fisiko eta psikiko ezberdinekin egoera lazgarrietan bizi diren pertsonak jaso, zainketa medikoak eman eta bergaitzen ditu. Baina gainera, Axabari haien etxea bihurtzen da, haien giza duintasuna errekuperatzeko lekua. En un primer momento lo que atendemos son su situación de salud. Entonces tenemos varios médicos que, que les atienden, les hacen un seguimiento y luego el resto se hace a través de la terapia ocupacional. His name is Sukumar Das. About 6 months he is here. I found him at the Sialda railway station. I said, "You come with me, Axabadi. There is a home for like you people. If you like, you can." "Oh yes, I will come." And since then he is here, and he is helping a lot, particularly one of the physically, mentally handicapped epileptic boy. Gaur egun 60 gizon bizi dira bertan. Orain, beste zentro bat eraikitzen ari da, kaleetan bizi diren eta familia laguntzarik gabe dauden emakumeak jasotzeko. So many ladies are roaming about on the road naked. So when I feel that, I think of myself. So I like to help them as much as we can. Axabari Kalkutaren kanpoaldean dago. Landagune honetan lan egiten hasi zenean, osasun baldintzak benetan penagarriak ziren. Horregatik kontsultategi mediko bat jarri zen martxan. Gaur egun 12.000–15.000 lagun bitartean hartzen ditu urtero. Gehienak emakumeak eta umeak. Kontsultategi medikoaz gain, Kalkuta ondoanek IESaren prebentzio eta tratamendurako proiektu bati ere laguntza ematen dio Indoren. Emakumeak pobreziaren alderik ilun eta okerrenean aurkitzen dira beti. Beren bizi baldintza txarrak askiez balira, gainera diskriminazio eta genero indarkeriari aurre egin behar diote. Egoera honen aurrean, Kalkuta ondoan, emakumeen ahalduntze proiektuetan lan egiten hasi zen duela urte batzuk Indiako toki ezberdinetan. Guztira, 50.000 emakume baino gehiago eta haien familiak ari dira parte hartzen proiektu hauetan. Se trata de que puedan pasar de un grado de dependencia a alcanzar su independencia, para que puedan tener unos ingresos económicos que les pueda llevar a tener acceso y control de sus propias vidas, y para que ellas puedan aumentar su autoestima a nivel individual y a nivel colectivo también. Emakumearen independentzia alderdi ekonomikotik hasten da beti. Horregatik, mikrokredituak ematen zaizkie negozio txikiak irekitzeko. Honako den da hau adibidez. Bertan, emakume talde batek barazkiak saltzen ditu
baita beste elkarte bateko emakumeek ekoizten dituzten produktuak ere. Hala nola xaboiak, kandelak, intsentsuak. Horrela, irabaziak beraientzat eta emakume ekoizleentzat dira. Autolaguntza taldeetan antolatzen dira. Emakume bakoitzak aurrezten duen dirua taldearen funtsera joaten da. Denborarekin, jarritako kopuru horiek beraien artean mailegu txikiak egiteko kapital bihurtzen dira. Training do hoi kana panchayat re sen lena ondai ko arki training niye lahare ko jodi ko emale tahe jodi do kati etketore gele buj kete tarpore ona do khan le arak kada ado partner training lida Panduar le chala lena ha lahate ched leka tahe kana una khona kati samanno poriborton hoi kana aru kati kusi gele bujida. Trebakuntza dugu proiektuaren beste oinarrietako bat. Beraien negozioak aurrera eramateko trebatzen dira eta gai ezberdinak tratatzen dituzte, esaterako alfabetatzea edo osasun hezkuntza. Genero indarkeriaren aurkako lege laguntza eta prestakuntza ere jasotzen dute. Kalkuta ondoanek, gazteentzat eskolaz kanpoko laguntza zentroak, Dalit komunitateko neska mutilentzat informatika zentroak, ikasteko diru laguntzak eta lanbide heziketa bultzatu ditu. Gure beste helburu bada hemen gure artean kontzientzi kritiko bat sustatzea gure inguruan eta nolabait hausnartzea konbidatu jendeari zeintzu dira pobreziaren eta diskriminazioaren ondorioak eta zergatiak. Hortarako badaukagu arlo bat garapenerako hezkuntzan barne guzti hau sustatu egiten dugun arloa, ezta? Eta hortarako voluntario talde desente importante bat daukagu eta horren esker aurrera eramaten ditugu proiektu hauek. 10 urte hauetan, Kalkuta ondoan gogoz aritu da lanean Gipuzkoako ikastetxeetan eta herri eta hirietako kaleetan. Ikasleekin batera, kulturartekotasuna, eskubide eta erantzunkizunak edota elkartasunari buruzko kontzeptuak landu dira eta horien inguruko hausnarketa sustatu da. Batzutan ez gara kontziente izaten mundu zabal honetan dauden desabantaiak eta dauden desoreka guztiak. Eta hortako umeetatik hastea sensibilizazio lanean, hau da mundu zabal honetan dauden arazo guzti horiek ezagutzea edo horietaz kontziente izatea lan garrantzitsua da. Hau da umeetan hasiak landatzen, hasi txikiak landatzen, gero ezagutza horiek joan daitezela gure buruan areagotzen eta gure ardurak hartu daiguzan. 2005 urtetik, Kalkutan eta Gipuzkoan egun berean emakumeen nazioarteko eguna ospatzen da, elkarrekin interneten bidez zuzenean konektatuz. Kalkuta ondoanek urteroko ikastaroa ere eskaintzen du Euskal Herriko Unibertsitatean. Honek, Indiako egoera ekonomiko, sozial, politiko eta kulturalari buruz eztabaidatzen eta erreflexionatzen laguntzen digu giza eskubide, genero eta garapenaren testu inguruan. Indian eta gure inguruan egindako ekintza horiek guztiak, bazkide eta lankideen ekarpenei eta administrazio publikoen diru laguntzei esker burutu daitezke. Hori guztia antolatzeko, baliabide ekonomikoak eta jende asko behar da. Voluntarioak, beren denbora librea eskaintzen dute aktibitateak prestatzeko, kalera ateratzeko eta beste errealitateei buruz sentsibilizatzen saiatzeko. Kalkuta ondoanek eskaintzen ditena da baikortasuna eta motivazioa. Azken finean erakusten dit gauza txikiak eginez, gauza handiak lortzeko aukera badagola eta aldaketa handiak lortzeko aukera ere. Eta niretzako batez ere aportatzen dit baikortasuna eta motivazioa lanean jarraitzeko. Urtean behin Gipuzkoa eta Bartzelonako voluntarioak topaketa batean elkartzen dira. Adin ezberdinetako pertsonak batzen dira.
hitz bat gidari dutelarik, elkartasuna. Batzuk hasieratik bertatik dira voluntario, beste batzuk geroago hasi ziren. 10 urte baino gehiago daramatzate amets eta ilusioak elkar banatuz, eta Kalkuta ondoan beren bizitzen parte daia da. Kalkuta ondoan elkarteko partaidea izatea, zer ekartzen didan, ematen dit egia esan bizitzaren aurrean egoteko modu koherentea eta ni daukadan pentsamoldearen nolabait irtera bat emateko aukera badanetzako, eta sentitzen dut benetan mundu bat hobeagoa egin dezakegula denen artean eta sozialki justizia gehiago izateko elkarte bada. Sonríes a pesar de que el ratoncito Pérez no te dejará nada si se te cae un diente. Sonríes a pesar de lo que no tienes. Sonríes a pesar de lo que no tienes. Buscamos juntos agua y salimos al patio, jugamos a fútbol, se nos pasa el rato. Sonríes a pesar de que te espera la calle. Sonríes a pesar de que te espera la calle. Espero verte mañana, que el cielo se aguante, no vierta su furia sobre el cartón que te envuelve. La noche se vuelve fría, el asfalto te vences, que a nadie le importa.